Bidasoan armadetako zaldiak soldaduak, gerrako ikararen urruerra. Jada esandako kontu horretara behin eta berriz itzultzean, errepikatzean, norbera bere arkanbele kantarekin ari dela esaten da. Eta denok dugu gainera geurea, baita Mikel Tabernak ere. Bere azken poema liburura ekarri ditu hoiek, memoria pertsonaletik, baina begirada kolektibotik ondu dituen olerkietara. Besteak beste, Bidaso aldeari, 36ko gerrari, edota ijitoei egin die aipu. Berako eliza honen ondotik pasatzen da Bidasoa ibaia, hemendikan ez da ikusten, baina gertu dago. Zeure bizitzan ere hala aldago ibaia? Bai, txiki-txikitatik, nire baitan eraman dut. Sortetxia Bidasoaren ondoan dago, eta egunero etxetik atera eta ikusten genuen lehenbiziko gauza huraxe zen. Eta izan da, jostaleku, abenturak eta izan ditugu Bidasoan, irudimena elikatzeko makina bat historio Bidasoari lotuak, eta bar. Arrantzan ere aritu ginen, osaiatzen ginen arrantzan aritzen, eta bainatu, mila gauza. Mikel, Alkaiaga auzotarra zarazu, lesakan dago, baina zeure bizitza gehiena beran egingo zenuen? Bai, gure errandizudan bezala, sortetxia Bidaso ondoan dago, eta Bidasoa gurutzatzea aski genuen berako herrian sartzeko, eta egia da, lesakarrak izanagatik, administratiboki, eskolara joan gara, berara joan ginen, medikoaren gana ere bai, elizara ere etortzen ginen, txikitan ere unat etortzen ginen, gure harreman guztiak beran egin ditugu, eta orduan lotura handia izan dugu berako herriarekin oski. Erretiro hartu aurretik, itzulpen gintzan egin duzu lana, edo itzultzaile bezala Nafarroako gobernurako topo egingo zenuen Xabier Olarrarekin, Fernando Rey, Aingeru Epaltzarekin, eta beste hainbeste, ez da? Bai, ez dakit zenbateko taldea ginen, aipatu dituzunak, Xabier Olarra, Fernando Rey, Aingeru Epaltza, eta bertze batzuk ere bai, hain ezagunak ez direnak, behar bada, baina baita ere itzulpenak egin dituztenak, Jose Mari Sastorain, Mikel Vilche, Espailo Agirre, eta jende gehiago. Agiz talde ona zen nire ustez, harreman bikaina genuen gure artean, eta elkarren handik haunitzik hasi genuen. Betidanik izan duzu hizkuntzarekiko zaletasuna? Betidanik ez, txikitani herrian euskara galtzen joan nintzen, egia errateko, eta gainera nintzen konstiente ez, hizkuntza euskararen garrantziaz, eta poliki galtzen joan nintzen, erdara zen, gaztelania zen, mundu modernoa edo ekartzen ziguna edo irudikatzen zuena, eta Iruñera joan nintzenean, topo egin nuen jende euskaltzalearekin, euskararen aldeko mugimendu handi bat zegoen, eta bertan murgildu nintzen, eta horrela hortik hasi zen pixka bat. Arkanbele kantak zeure poema liburua hitz egingo dugu segituan, baina saidazu aurretik nor gonbidatu duzun saiora? Gonbidatu dut Maider Jantzi, beratarra da, baino askoz gazteagoa da, Garako kazetaria da, eta, gonbidatu dut, alde batetik badakidalako Arreta handi xamarrarekin irakurri duela liburua, izan genuen elkarrizketa polit bat egunkarirako, eta gero bera ere idazlea delako, kazetaria, baina zutabeak ere idazten ditu, ala garan non tipitiapan, eta iruditzen zait gaitasuna eta baduela, doaiak badituela horretarako, eta horregatik gonbidatu dut. Anarkistazu, ara bertzea. Nola? Nondik? Ijito azara eta.
25 urte joan dira lehen liburua plazaratu zenuenetik, poesia generokoa zen hura, ondotik etorri dira narrazioak edo eleberria, eta orain ere poesiara itzuli zara, barne ahotsari bidea emateko genero egokiena alda? Ez dakit genero egokiena den, hola ez da konstienteki egin dudan zerbait. Beti ordutik unaraino, beti ibili naiz zerbait idazten, modu batian edo bertzian. Ez dute aurretik gehiegi pentsatzen zer egin behar dudan, eta gauzak joaten dira etortzen bere modura, nik sobera kontrolatzen ez duan manera batian, ez? Eta bai, erran nahi ditudan gauzak batzuetan poema bidez bideratu ditut, eta beste batzuetan narrazioaren bidez. Barne ahotsa diozunez, egia da, poesia gehiago idazten nuenian, edo hasiera hartan, eta pentsatu nuen behar bada publikatu behar nuela, izenbururen bat pentsatu nuen, eta pentsatzen nuen, bai, nire poemak zirela, nire baitan zegoen adiskide eroaren burutazioak, gogorazioak esaten nionik. Eta behar bada, bai, barrenerik ateratzen zen zerbait, behar bada hori izanen da barne ahotsa diozuna, ez? Poema liburu honen hasieran Arkanbele hitzaren forma dialektalak bildu dituzu, eta izenburuaren esanahia bera ere. Bai, bueno, Arkanbele kanta berez da esamolde bat, erran bat, deskubritu nion, aditu nion, alako batian amari, arrebak aditu zion eta arrebak pasatu zidan niri. Bak ez erran duen amak. Eta, Arkanbele kanta esamoldea. Horrek erran nahi du diskurso errepikakorra eta behar bada aspergarria edo molesto esan daitekena, norbaiten diskurso errepikakorra. Testu ingurua pixkat hobeki ulertzeko zera esamoldea, politikari bati buruz ari zen gure ama. Ari da hori bere Arkanbele kantarekin. Eta gustatu zitzaidan lehenbiziko momentutik esamoldea. Eta, bitxia da, zeren, eta gero, egiaztatu nuen herrian, bertze persona euskaldun hiztun onak zirenak ere ezagutzen zuten eta erabiltzen zuten Arkanbele kanta. Baina gure amak ez zekien zertzen Arkanbelea. Askotan gertatzen da hiztunak erabiltzen du esamolde bat, baina osagai guztiak ez ditu bakarka ezagutzen. Eta kasu honetan ere hala zen. Hemen Arkanbelea insektu bat da, baina hemen Arkanbele horri, insektu horri arkuloa esaten zaio. Eta orduan, sartu nintzen pixka bat, Euskaltzaindiak badu informazioa horri buruz, eta ikusi nuen, aurkitu nuen, insektu honi ameka modutan erran zaiola, izena eman zaiola Euskal Herriko geografia osoan, ezker eskuin eta hogeita be. Suge berdea deitu diozu Bidasoa ibaiari, eta Bihurguneen antzera zeure oroitzapenez bildu dituzu poemak, dela zure bizitza, gurasoenaz, edo 36ko gerraren sufrimendu isilaz. Bai, liburuan gai desberdinak daude, eta gehienak lotua dauden ere bizitzaren une jakin batzuekin, ez? Eta, horla erabaki nuen liburua komila artean, kakotxa artean, askotariko izatea gai aldetik, baina egia da, denak nire bizipenei lotua daudela. Eta bai, hogeitako bat, ez dut garrantzitsua, 36ko gerrari lotuak, batetik, nola aipamen batzuk badira amari buruzko poeman, baina 11 urte bertzerek ez dituen, eta 11 urteko neskatxa baten begiekin ikusi zuen orduan gertatu zena. Ateak berriz, gerra ziztinen 20 urte zituen, eta 21ekin joan zen frontera, gerrara joan zen, 37ko martxoan, erreketez jontzia.
Eta, bueno, hemen poemetan gehien bat, bueno, galdera batzuk edo, galdera batzuk egiten dizkiot aitari, bizi zenean, berra zuzenean egin ez nizkionak. Gutxi kontatzen zuen, zerbait kontatu zuen, zerbait anekdota pare bat berzerik ez, gerraz. Eta iruditzen zait, bueno, eragin sakona, edo arrasto sakona uzizuela bere baitan, baina ez zela ustu sekula, ez zela ustu. Horitzen naiz eratzen zuela, dena gezurra da, nolabait politikaz eta ari ginenen etxean zerbait kontu politikaren inguruko zerbait sortzen zenean, dena gezurra da. Horitzen pixka bat behar bada eszeptiko bihurtote zen, ez dakit nola joan zen, gerrara, baina tira. Eta gero, eta bigarrena zen, horitzen naiz, ikusten bagintuen adibidez, ari ginela jostetan, elkarri tiro egiten edo urduritu egiten zen, ez dakit zer ikusi ote zuen gerran, baina irudi horrekin urduritu egiten zen. Ikusten bagintuen jostetan aritzen ginela, gerra josteta bezala hartzen genuela. Nik gomendatu nahi zaituzten liburua minean da, Amets Arzaiuzena, eta liburua egiteko Afrikatik etorritako migrante batek idazleari bere bizipenak kontatu zizkion eta bion artean sortu zuten liburua. Protagonista bere anaia txikiaren bila dabil par Afrikatik, alde batetik bestera, eta bidai honetan gizakiaren krudeltasuna bere aurpegia erakusten du maiz. Baina aldi berean migranteen artean elkartasun eta diskretasun loturak ere sortzen dira egoera horiek hobeto jasan dezaten. Liburu interesgarria da, immigrazio gaia gaur egungo gizartean interesa eta importantzia handia duelako, eta migranteen ikuspuntutik ikusita aberazgarria izango litzateke hemen gaudenontzat. Eta gainera, liburu laburra da, aproposa da poltsan eramateko eta atalak ere laburrak izanez, autobusean edo trenan irakurtzeko ere aproposa da. Inguruko naturaz eta paisaiaz ere idazten duzu, eta beti ez da bukolikoa izaten, eta horren adibide da Portugaleko migratzailei buruz idatzi duzuna. Zeure kasuan ezagutu al zenuen baten bat handikan zetorrena paserako? Ez, hori da, 70ko eta 70ko hamarkadetan Portugaldarren pasa handia izan zen, etortzen ziren, Portugaldik eta gerra kolonialitatik eta iesi gehien bat eta bizibide duin baten bila Europa aldera, Frantzia aldera. Baina muga pasatzea debekatu zuten eta klandestinoki pasatu behar zuten. Orduan, hemendik jendea honiz pasatu omen zen. Eta nik holako oroitze labur batzuk edo ditut, oroitzen naiz, solase egiten zutela, norbaitek gaizki egin zuela, hemengo jendeak zituzten mugalari edo pasatzaile, eta norbaitetaz gaizki egutzi zituztelako portugaldarraiek mugaren alde honetan, erranez, pasatu zutela muga eta kobratu eta abandonatuak utzi zituztela, eta horako oroitzapenen bat badut, baina nik ikusi ez. Amak kontatzen du, ez dakit ni bizi nintzen, baina gure etxeko atera etorri zirela, portugaldar batzuk, haietako batzuk, galduak, uste zutenak Frantzian zeudela, eta alde honetan zeuden, ez? Eta goziak eta galduak eta gaizki. Eta kontatzen du, zerbait jaten edo eman ziela eta erakutsi ziela bidean nontzu hartu behar zuten joateko muga pasatzeko, ez? Neurri eta erritmo ezberdineko poemak idatzi dituzu liburu honetan, baina danak ez dira garai berdinekoak. Ez,
ez dira dena garai beren idatzitakoak. Eta poemak idatzi ditut, nik uste idazten hasi nintzenetik beti aritu naiz poemak idazten, batzutan intensidadea handiagoarekin eta bertze batzutan ez alako, apalago, ez. Eta, bueno, izan dut, hasiera batean argitaratu nuen, bai, alako liburu bat, baina izan zen, sari baten ondorio izan zen argitalpen hura. Saiatu nintzen gehiago baita ere liburua osatzen poemekin, baina ez zen gauzatu. Eta gero izan da, ibili naiz nera hotsa bilatzen gehiago, etengabe poemetan. Banuen, gogo handia nuen, eta poza handia hartu dut orain argitaratzearekin. Esan duzu zeure ahotsaren bila ibili zarela eta galdetu nahi nizun, ea hemengo poemetako batzuk kantatu izan dituzun zeure baitarako idatzi aurretik? Idatzi aurretik ez, baina idazten ari nintzela, bai, hor nola dagoen, errima jokua frankotan dagoen, eta egia da, batzutan nire baitan erdi kantatu edo egiten nituela bitako batzuk, bai, egia da, enaiz musika ez dut idearik, baina ez dakit erabiltzen oten dituen doinu, orain antzia dut, doinu ezagunak edo doinu espres sortzen nituenak, eta behar bada bide hori jorratu beharko du baita ere. Baina bai, nire baitan kantatzen dituen batzuk, edo argitaratu baino lehen idazle da nik uste dut irakurlerik zorrotzena, behin eta berriz irakurtzen dituzu argitaratu baino lehen. Eta zure baitarako irakurtzen duzu, eta ez dakit musika den, baina hotsa entzuten duzu barrenean. Idazlea behin eta berriz liburu berdina idazten ari ote den galdetu zenuen edo galdetu zenion zeure buruari aurkezpenean. Zer esango zenuke? Bai, hori lehenago ere bertze batzuei ere irakurria diet edo aditua diet. Eta baliteke horregatik ere Arkanbele kantak ere izenburua dituzten egokia. Behin eta berriz ez ote ditugun gauza bertsuak errepikatzen idazleok ez, ideia bertsuak ez. Denborarekin joten gara aldatzen eta ni baitu dira urte batzuk ditut, bildu ditut, baina ohartzen naiz, hasi nintzenean sentitzen dituen kezka batzuk eta estimulu batzuk idazteko bideratu nituenak gaur egunero hor ditu dela. Eta liburu desberdinetan agertu direla ere, bai. Harritu ninduen ikeragarri gainera dersu uzala liburuak. Behar bada nire gustuagatik literatura kronika bada, idazlea etzan profesionala, behar soldadu bazan, eta kontatzen duna oso polita. Horre ere, batekin lotu beharra edukitzekotan, Lesamako izekoak oparitu zidan, por quien doblan las campanas. 14 urte edo bete nituen egunean. Asko daude, baina bitxikeria moduan esango nuke Gemonken oren estiloariketak Xabier Olarrak itzulia. Oso goza berezia da eta irutzezet merito handia dula hori itzulita. Ez dakit ondo non gertatu zen. Eliza batean, zaborrontzi batean, hezur mendi batean, autobus batean ote. Bazenan zer ordea? Maider Jantzi gonbidatu duzu saiora, Mikel, ezaguzu zergatik hautatu duzun bera? Hautatu dut Maider, alde batetik elkarrizketa goxua egin zidalako egunkarirako, garako aztaria da Maider, ez dut erran, beratarra da. Eta liburua nik uste dut adirazi zidan, arreta ondi xamarrez irakurri zuela. Liburan bada poema bat Maiderren osa bati dedikatua, lagun mina nuen. Eta bertzalde, Maiderrek idazten du, kazetaria da, baina idatzi ere egiten du, ongi idazten du, ongi idazten du, zutabeak, txepitiapan, garan bertan. Eta azkenik, azkeniko bola honetan, elkar maiz ikusi dugulako, bere seme joarekin eta ni edo gure bilobarekin.
adin bersukoak direlako, urte bete pasatxo, eta Frankoetan topo egin dugu eta asko hitz egin dugulako. Hori ilusio handia egin zian, egun batean deitu zidan, eta, bueno, baiezko eman izun momentuan, ja. Bai. Erran izun pensatzeko eta, errantzen idan. Pensatuko eta errantzen idan. Ez, bueno, joanen naiz, ados. Eta, bueno, ilusio egin zian. Eta nire postu nintzen, ez? Hori da gainera... Ordurako liburua irakurrita zenuen, Maidea? Bai, hainbat aldiz. Elkarrizketa egiteko irakurri non, ezak noiz izan zen, apirilean izan zen justo? Apirilean behar bada. Bai, orkezpena eta nahiko azkar. Bai, liburua martxoan argitaratu zen. Hori da. Apirilean, segurazki. Hori da, eta irakurri nun pare bat aldiz, eta orain berriro irakurri dut, eta aldiro gauza desberdinak ateratze dituzu. Bai, ala iritu zait. Baten bat gustukoena duzu? Bueno, Sabarena, adibidez, Txomini eskaini ziona. Bai, Pirata izeneko poema da. Bueno, erak aipatzen du besarkaren utziuen besarkaren arrastoa, eta horri buruz pentsatzen, ja 20 urte egingo ditu, hiltzela. Bai, ez du horra baina lagun mina nuen, osaba, eta ere txikitatik ezaguna dut, eta hil zen, gazterik, ez? Bai, 54 urtekin. Niretzat pixka bat, duda zenik ez dakit, liburu honetako kontu batzuk, batzuek beti balio dute, baina bertze batzuk, dire, historio zaharrak nahi baldin baduzu, kontu zaharrak nahi baduzu, eta ez nekien jende gaztiak nola irakurriko zeituen, eta postu naiz, Maiderrek bezala bertze gazteren batek, herriko bertzen batek, eta interes handiarekin irakurri duela, edo jakin dituztela gauza batzuk etzekizkitenak, edo ez dakit, oia, bertze belaunaldi bat zarete. Bai, horreri buruz aipatzen alda, bai, adibidez, aipatzen zure etxea, Alkaiagako benta. Benta, bai. 1978 edo ez, poema hori. Eta hor, deskribatzen zuen mundu hori, nik ez dut ezagutu. Hemengoa da, baina da iragan joana, ez? Bai, hori da. Eta hori gero gustatu zait pila bat, adibidez, poema hori. Ematen du ukitzen duzula, edo saintzen alduzula garaia, edo arnastu giroa. Egin zait agitz, zentzumen guztiak martxan jarri izkean, liburu orokorrean, Bai, poema hori berezun, Alkaiagako benta ditzen diot, Alkaiagako benta. Ni Alkaiagakoa baina eta sortetxeari buruz da, sortetxeak gorrintxea du izena. Baina hori denda zen eta jendea haunitz sartzen zen. Eta helburua ez da nire sortetxea hitz egitea baizik eta, Alkaiagako benta 1978. Importantea da urtea. Urte hartan nola bizi zen jendea, edo zenbat aldatu den ordutik honat, ez? Bizi modua. Nola sartzen zen etxe hartara jendia, zer sentitzen zuen, zer pensatzen zuen, zer hitz egiten zuen. Gero hoxe, orduan telebista agertu zen, horrek zer eragin izan zuen gure bizitzetan, eta bar. Gizonen literatura unibertsala dela eta emakumena aldiz partikularra. Emakumeen literatura espadozu irakurtzen ez dozu benetan ezarrazi haundirik edo galtzen. Baina ez da egia, emakumeen literaturan kontatzen dena unibertsala da. Emakumezko literatura irakurri ezean, altxorra galduko genuke besteak beste. 6.000 bat liburuk biziraun dute eskolastikan, emakume idazleak baztertzeko oztopo anitzak gaindituta. Badago mundu osoan eta historian zehar emon den teknika benetan ona, eta da aurre jusku guztiz misoginoa sortzea, eta horren bitartez, esatea eta mantentzea, emakumeen literatura bigarren mailako literatura dela.
Krudelena izan da arlo partikularrera, pribatura pasatu denean. Pardo Bazanen kasuan, ezta, bera itxusia zala, lodia zala, askotan buru argia izan beharrean buru arinak direla. Nahiago dut nire hitzak erabili beharrean Joanna Russen hitzak ekartzea Cómo acabar con la escritura de las mujeres. Lehena da, berak ez duela idatzi, komentatzia. Eta hori mundu osoko literaturan topatzen dugu. Ez dakit adibide bat jarriko dizut. Josephine Mausbacher, Historia de una prostituta vienesa. Ez, puta batek ezin du hain ondo idatzi. Edo idatzi du, baina ez berak bakarrik. Beste baten laguntzaz egin duela, eta bigarren pertsona hori gizonezko bat litzateke, zelan ez. Horren adibidea, Frankenstein. Idatzi duela, baina bitu ze literatur mota ezberdina idatzi duen, zientzia fikzioa izan da, edo aur literatura, benetazko literatura ez dana, beraz. Liburu bakarra idatzi zuen, eta horren adibidea, Charlotte Bronte litzateke. Geuian Eire idatzi zuela badakigu, baina idatzi zuen Shirley, irakaslea, Bilet, beste eleberri batzuk bidean galtzen direnak. Emakumen salmentak, eraginak, emakume idazleen arteko loturak ez dira ondo kontatzen, genealogiak bidean galdu egiten dira, ze badago beste bide bat oso efikaza dana eta da emakume liburuak ez berrargitaratzea. Beraz, entzun egiten dozu liburu horiek, baina gero ezin eskuratu. Eskuratu, irakurri eta gorde egin ditu Josunek mundu osoko emakumeen liburu hauek artelanez inguraturik. Gozatzeko, irakasteko, ikertzeko, itzaletik ateratzeko. Oraindik emakume literatura bigarren mailakoa dala, uste da? Baina emakumek lortu dute inoiz baino plaza gehiago haien istorioak kontatzeko. Eta une honetan badaude txotxoko kultural ezberdinak emakumen ahotsak eta azpimarratzeko eta plazaratzeko. Maider, zer esango zen idake azalari buruz, zer iruditzen zaizu? Gustatu zait, deigarria iruditzen zait, ikusgarria, bi adarroiek ez, Arkanbelearenak, eta gero hasieran kontatzen du metafora hori, umetan nola pentsatzen zuten, begiak aterako zizkietela, ez? Eta beraiek begiak behar zituzten mundua deskurritzeko. Iruditu zait superpolita hori. Eta gero nik intsektua ez dut ezagutzen, ezagutu dut orain. Eta horren arira aipatzen alda, liburu honetan naturak badula presentzia handia. Eta garai batean egoten alzinetela berbada lotuagoak naturarekin, gu baino. Bai, hori zugaski bai. Gu galdu ditugu, bai hitzak, Arkanbela bezala, bai ezagutza bat, ez zuhaitzak, olako intsektuak. Bai, alde horretatik ere liburu interesgarria da. Nire, lehenago aipatu dugu nola mesartu nuen hizkuntzaren kontzientzia eta galdu bai nuen, galdu edo erdi galdu bai nuen, eta hori kontatzen da poema batian. Hasi nintzenetik berreskuratzen, ikuste berreskuratze horrek berak ere ekarri nahuela gehiago galdu nuen lekura eta gehiago erreparatzen diet bertako hitzei ere bai, ez? Arrazoi horregatik, ez? Hemengo hiztun honei eta begiratzen diet. Eta gero espazioa beste lekura batera joatearekin hor gelditu zirenak xoko batean baina netzatera izan du da, idazten dudanen berriz aurkitzea da, berriz deskubritzea, hor zeudenak pixka bat edo nabait, hauts pixko bat gainetik estalita, baina. Zaratik nator, ikusi azokaren lehen ediziotik. Bertan, eskuratu dut liburua. Nire Agurmeabe idazlearen itsasoaren atea liburua.
Bertan, historio zirraragarria dituko duzue, misterioz betea, sekretuz betea. Atal laburrak dira, eta atal bakoitzean Maite Gurrutxagaren ilustrazio bat aurkituko duzue. Hizkuntza aberatsa, dotorea, eta Maite Gurrutxagaren zuri beltzezko ilustrazioak ederki ahilkatzen dute istorioa. Pertsonai nagusia Lora Dubalda, 13 urteko neskatza. Egun batetik bestera ama hiltzen zaio eta bizitza guztiz aldatu behar izaten du. Uharte batera iritsiko da umezain. Eta Ariane umea aurra zaindu beharko du. Bion artean, askatu beharko dituzte historio, kontakizun, kondaira tragiko baten korapilo guztiak. Historio gomendagarria, bereziki gazteentzako, hizkuntza aberatsa eta dotorea, eta guztiz gomendagarria. Zuentzat, hasi eta askatu korapilo guzti hauek. Mikel, liburu honen azken poeman diozu zoriona sinplea dela, baina zer egin behar da horretara iristeko? Bueno, hortaz ohartu lehenbiziko irakurri poema eta ohartu zoriona sinplea edo erraza izan daitekeela. Batzuetan nezesidaderik gabe gehiegi konplikatzen dugu edo gure bizitza eta gehiegi eskatzen diegu gure buruari edo zoriontsu izateko eta jakin balioa ematen dugunari eta ez hainbertze falta dugunari edo ustez falta dugun horreri, ez? Isiltasunari heltzea izan du jomuga Amaia Iturbidek bere azken poesia liburuan. Idazleak errealitatea eta bizi esperientziak helarazten ditu bidaiaren irudia gailentzen den olerkietan. Maialen Berasategiren lehen poema liburua da honokoa, 4. Donostia Kultura Poesia saria jaso duena. Lanak feminitatearen eta feminismoaren inguruko begirada freskoa dakarkigu. Ursula K. Le Guin idazle estatubatuarraren zientzia fikziozko klasikoa euskaraz argitaratu du Igela argitaletxeak. Amaia Apalauza itzultzailea izan da lana euskarara ekartzearen arduraduna. Idazlearen esperantza da, noizbait irakurleren bat sartuko dela bere baratzera eta hori biliko dela presari gabe letras hori irakurtzen eta arretaz eta patxadan. Eta ilusioa edo ametsa da, irakurketa horretan irakurleak zerbait interesgarria argituko duela, esaldiren bat, hitzen bat, lehenagotik etzekien zerbait ikasiko duela, edo galderak sortuko direla bere baitan, piztuko direla bere baitan, edo gogoetaren bat. Zeren idazleak azken finean horixe nahi baitu. Uraren menean uzten duen liburu hori norbaiten eskura ailegatzia eta harekin partekatzea liburuan erran eta isildu dituenak.